Eskerrak zuei, egia da Juan Maritu Jarle izena duen beka baten jasotzea guretzat ohore bat dela, eta jakinez hor festivalak 30 urte beteko dituela 2026an. Gogoeta fase horretan lagunduko gaitu ikasketa lan horren sakontzeko, eta egia da festivalak nola 30 urteko ibilbide bat, garaian egokitu dena urtez urte goera soziopolitikoari eta eraldatu egin dena, baina beti transmititu dena eta gogoeta fase bat hasi genuen, nola bizpagen urte, jakin gabe zer atera nahi genuen hortik eta beraz liburu sokera horrekin hasi dela eta beka horren behi ukan genuen eta gara sorpresa hona izan dela guretzat irabazle izaitea eta niona, eskerra handiak zuaiz motibatzen du eta ekarpen handia da guretzat alako sari bat jasotzea ikerketa burra iloren beteko. Bai, Joanak zion bezala eta jakineko lagunek zehaztu duten bezala, gure asmoa da EHZ eta adibidetzat harturik Euskal Musikarentzak azken 30 urteotan izandako bilakaera aztertzea. Baina musikarentzaren bilakaera aztertzea ari garelarik, ekosistema oso baten bilakaera aztertzea ere ari gara. Guk musikarentza eta kulturgintza ez ditugulako soilik ulertzen, oholtza gainean dauden musikariekin, arlo horietan lanean ari diren profesionalekin, edo soilik merkatu ikuspegi batetik ez da. Euskal musikagintzak, Euskal kulturgintzak sortzaileak behar ditu, eragileak behar ditu, zaleak behar ditu, voluntarioak behar ditu, eta uste dugu EHZ-etako esperientzia ongi egindako gauzekin, egindako akatsekin, eta beti ere autokonplazentziarik gabe eta begirada autokritiko batekin, badera esperientzia bat zenetatik irakaspen batzuk eta ondorio nahiko magnitsu batzuk atera daitezken. Ez da, lehenago zehaztu bezala, EHZ-etak Euskal Herria du helburu eta gure asmoa bada ikerketa honen ondorioa eta ikerketa honetatik aterako diren sormen lanak ere Euskal Herria osoan zabaltzea, guretzat oso naturalak diren espazioetan, kulturgintzaren espazioetan, mugimenduaren espazioetan, hortik gatozelako erromezala eta hori dugulako helburu. Baina era berean, ikerketa honen muina ere izanen da, Joanak aipatzen zuen bezala, EHZ-etan egiten ari garen gogoeta elikatzea, ez? Gure asmoa ez da ikerketa honekin ikuspegi nostalgikotik azterketa bat egitea, edo soilik giberera so egotea, gure xedea edo helburua bada, oraineko eta biharko korapiloak askatzea, erran bezala aztertuta, zer balio izan duen horren arte, zer berrikusi egokitu nahiko genuken, eta uste dut Jon Mari Torrealdaik oso ongi zekiela eta frogatu zuela bere lanetan kulturgintza ezin zela testuinguru sozial, politiko eta kulturaretik aparte ulertu, eta badakigu gaur egungo munduan eta gaur egungo Euskal Herrian gauzak oso azkar aldatzen direla, nolabait aztertuko dugu zeintzuk izan ziren garai bateko galderak eta haiei emandako erantzunak, eta gure ustea da hortik galdera eta erantzun berriak aterako ditugu. Gaitasun kolektibo eta gaitasun artistiko handia, eta entzenatzen aldugu beste liburuaren arloan eta ikusentzunezkoen arloan proiektu batzuk egonen direla. Eta bestalde aipatu borondateak dugula, guk lehentasunez gazteekin lan egiten dugun heinean, ikerketa honen ondorioak gazteak ibiltzen diren espazioetara, lehenago aipatu ditut mugimenduaren eta kulturgintza langintzatzat duten espazioak, baita ikastetxeetan ere, badago asmo bat, orain artean EHZ-etak egiten duen bezala, baina kasu honetan gogoeta berriekin, ikuspegi berritu batekin eta
tresna berriekin, ipar zein Ego Euskal Herriko ikastetxe batzutan Euskal Kulturgintzaren inguruko lanketa bat egiteko. Egun 30. urte horren hori, orduan 2026ko urte osoan zehar aurkeztuko ditugu emaitzak. Modu ezberdin